Aupa, Lexo naiz eta gaur bideo honetan Hearthstone zer den, nola instalatu eta nola jolasten den ikusiko dugu. Guazen, Hearthstone gure ordenagailuan eta gure mugikorrean jolastu dezakegu. Daukagu Windows bertsioa, Mac bertsioa, Android bertsioa eta iOS bertsioa. Gaur nola instalatu Windowsen irakutsiko dizuet. Hearthstone instalatzeko, Hearthstone itxa bilatuko dugu. Hau da, playhearthstone.com nahi dugun pagina, eta bertan battle.net kontu bat beharko dugu. Kontua hemen egin dezakegu. Kontua sortu eta gero, egin behar duguna da hemen klikatu, eta listo, gure jokua deskargatu egin dugu. Hau da Hearthstone, ja daukagu gure jokua instalatuta, así que ni banoa. Lehengo gauza da, gure hasierako eskua aukeratzea. Hearthstoneen, kristal bakar batekin hasten zara partida, eta turno bakoitzean beste kristal bat gehiago lortzen duzu. Ordun, ez dauka zentzurik, karta oso garestiak hasieran eskuan geratzea. Kartak gain, gure heroi poterea daukagu gure eskura. Brikistarak beti kostatzen ditu, eta txanda bakoitzean erabili dezakegu. Gure lehen kriatura jokatuko dugu, ea gure mahai presentzia hobetzen dezagun, eta buelta ematen diogu situazio honi, ez dena oso ona, ezin izan dugu ezer mailan jarri oraindik. Ingeniera honekin saiatuko gara, ea berak mailan pixka bat gehiago aguantatzen duen. Orain kriatura berriak jolastuko ditugu, kriatura hauek hazten dira beraiek edo beste kriaturak min hartzen dituenean. Helburua ez da gure aurkakoaren mahaia destruitzea, gure helburua da berari 30 puntu kentzea, vale? Baina normalean, segurazki hasieran, hori posible izateko beti maila dominatu behar dugu. Maila kontrolatzeko nahikoa izan arren, txandaka guztietan kalkulatu behar dugu ea joko amaitzeko aukera baldin badugu. Gure arma eta gure izakiaren eraso puntuak gehituz, gure aurkakoaren osasun puntu baino gehiago ditugu. Ordun, partida irabazi dezakegu. Eta hau da guztia, honekin badakizue Hearthstone zer den, nola instalatu eta nola jolasten den. Eskerrik asko, beste bideo batean ikusiko gara, ni Alexo naiz, eta gaur banoa.